Bueno, ba, gaur Bilbon gaude, eta Euskalek lagorren edizioa ospatzen ari gara. Es el final de todo el año. Urte osoko lanaren amaiera da. Gaur hemen zentroek urte osoan eraiki dituzten lehiaketa autoak aurkeztuko dituzte. Ez da auto lasterketa bateko ohiko burrunda entzuten, baina Euskalek bada lasterketa bat. Auto elektrikoena. Teknikak eta alteritik antolatzen dute, eta lanbide ziketako 21 zentro eta 100 ikasleren urte osoko lana dago. Más que competición, nos gusta hablar de campeonato. Lehiaketa baino gehiago, txapelketa hitz egitea gustatzen zaigu. Lehiakortasunaren osagai hori kentzen duelako. Azkenean, txapelketa bat da. Bat formularen estiloko araudi bat jartzen dugu. Hortik aurrera, parte hartzen duten ikastetxei erraztasunak ematen dizkiegu arau horien arabera auto bat sortzeko. Un coche, de acuerdo a esas reglas. Euskalek bi zatitan banatzen da. Alde batetik ikasleek formakuntza jasotzen dute, eta gero alde dinamikoa garatu behar dute. Horretarako ikasle guztiek abia puntu bera dute. Araudi bat bete behar dute, non autoaren neurriak eta zer segurtasun neurri bete behar dituzten besterik ez den agertzen. Eta motor bat, bateria bat eta kontrolagailu bat ematen zaie. Hor hasieran, batez ere iraila eta abendua bitartean, egin behar dute bere lan bat, ekipo osatu, ikusi bizkate, ze indar dituzten, aztertu txapelketa hauetan ze ibilgailu mota dauden, reglamentua landu, eta diseinu bate pentsatzen hasi behar dira. Aurten pandemia egoera dela eta presentziala izan ohi den formakuntza online emanda. Honek ahalbideratu du Euskal Autonomia Erkidegotik kanpoko lanbide heziketako zentroek ere parte hartzea. Horrela, Zaragoza edo Kantabriako ikastetxeak ere ikusi ditugu txapelketan. Nire izena Gaizka Lazarobaster da, teknikan, Webinar formatoko formakuntzan ibilgailu elektrikoa fabrikatzeko erremintak eman zaizkie, adituekin elkarrizketen bidez, aholkularitza teknikoa eskainiz eta ingurune virtualak erabiliz. Ondoren eta erronkeen bidezko metodologia ardatz hartuta, autoaren fabrikazioa etorri da. Ikasturte hasieran ikasle taldea sortzen dugunean beti saiatzen gara beraien nahiak egiten, beraien nahi dutena eta aukera zuten kotxe, iesko kotxea hartu eta moldatu edo berri batetik abiatuz. Orduan hortik aste gara ja prozesu, zelanei, planuek etara, da hortik fabrikatzen aste gara. Gaude Iurreta lanbide ziketako lau espezialidade, fabrikazio mekanikoa, automozinoa, elektronika eta administraritza ere bai. Teknikak zentroi parte hartzea proposatu zigunetik, informazio eta prestakuntza topaketak izan ditugu. Ibilgailua nolako izan behar duen, zein jarraibide bete behar dituen, esaten joan dira. Ikaskidekin eta irakasleekin lan egiteko eta lasterketa prestatzeko proiektu polita da. Txapelketa honen atzean, helburu pedagogiko eta didaktikoa dago, etorkizuneko teknikariak trebatu nahi dira. Erabakiak hartzeko eta talde lanean aritzeko gaitasuna duten profesionalak ezin nahi dira. Azkenean oso garrantzitsuak diren bi alderdi daude. Alde batetik, berrikuntza teknikoaren atala dago, ikasleen ikerketarako grina sustatzea. Eta bestetik, eta zi filosofia, erronketan oinarritutako ikaskuntza. Batez ere ikasleen zeharkako gaitasunak sustatu nahi ditugu hemen. Autoa egitea ez ezik, diseinua eta berrikuntza ere saritu nahi ditugu lehiaketa honetan. Gaur Boroan gaude, lehenengo fasea deiturikoan. Fase honetan aurre egiaztapen batzuk egiten ditugu. Lehiaketarako hilabete falta denean, autoguztiak seguruak direla ziurtatu behar dugu.
eta aldaketaren bat egin behar bada, hiru lau aste dituzte horretarako. Ba, etorri gara kotxeekin, kotxea ja osotasunean eginda dago, arazo txiki batzu dauzkagu konpontzeko oraindik, baina ikaslea posi datoz, nervioso apur bat. Hoy tenemos las pruebas, las verificaciones técnicas. Gaur, egiaztapen teknikoen probak ditugu, eta horietan, konpondu beharreko arazoak sortuko dira. Beraz, lan askoko hilabetea izango dugu aurretik. Mucho trabajo. Txapelketako egun handiaren aurretik egiten den egiaztatze egunean, ikasleek ordura arte egin duten lana aurkezten dute. Hori guztia automozioan adituak diren erakundeetako epaimai batek baloratzen du. Guk epaitzen ari garena dira nola iritsi diren integrazio guzti horretara, nola komunikatzen diren dituzten bere ideiak eta diseinuak, ze arazoak aurkitu dituzte bidean eta nola konpondu dituzte. Bueno, pues todavía los de Etxeko lanak oraindik ez daude amaituta. Buru belarri ari gara lanean, baina ez dugu gehiagorako astirik. Oraindik autoko gauza asko amaitu behar ditugu, baina garaiz iristea espero dugu. Hemen egiten ditugun frogak egun hontan, berez dira, pixkate, ja, dinamikakin lotuta. Acelerazio froga, frenadako froga, gero slalom, eta gero ba, froga nagusia erresistentzia. Ez? Ea nork egiten duen, distantzia gehiago, denak bai dute ba, bateri eta motor berdina. Ah, pues hoy hemos venido con mucho ánimo. Gaur gogotsu etorri gara, lasterketarako prest. El proyecto. Proiektua karrozeria taldekoa da, baina adibidez, zurgintza taldeak karrozeria guztia egin du, soldadurakoek hau guztia soldatu dute. Todo esto. Azken hori jabetien lan asko bierri zegu aurkezpen auki dugunetik, boroan, da hori, izen da lan garrantzitzuena, zenien kotxe puntuen ipintzeko. Aurtengo edizioaren beste berrikuntzetako bat da, autoen diseinuan homogenizazioa eskatu dela. Autoek estetika eta diseinu jakin bat bete behar izan dute. Honea iristen dianea eta kotxean martxean baldin badago, hori ja da saririk handiena. Gu benetan hezkuntza sailetik bultatzen duguna da, beraiek ibilbide bat egitea. Emaitzak emaitz antolatzaileek argi dute Euskelek txapelketan denak direla irabazle. Eta azpiko mezua ere argia da. Elektrifikazioa geratzeko etorri den teknologia bat da, eta gazteak ibilgailu elektrikoen munduan trebatzea ezinbestekoa da Euskadiko automozioko sare industrialak lehiakorra izan nahi badu.